Ekingunek Debabarrenako enpresa ideia eta proiektuen lehen lehiaketaren sariak banatu ditu Eibarko Klub Deportiboan ospatutako afariaren ondoren. 41 pertsona bildu zen bertan, ekintzaileak, ordezkari publikoak eta enpresariak erantzunkizun berearekin. Haiek aukeratu behar izan baitzuten enpresa ideia eta proiektuen lehiaketaren lehen edizionen irabazlea aurkeztutako 8 kandidaturen artean. Hautagai bakoitzak bere proiektuaren xehetasunak azaldu zituen, ondoren honekin izeneko txapelketa honen irabazlea aukeratuko zutenen aurrean. Azalpenen ondoren, afariaren txanda heldu zen, bertaratutako bakoitzak 30 euro ordaindu zituen 15 afaria pagatzeko eta gainontzekoak lehiaketaren saria loditzeko. Erakundeek eta enpresariek osatutako epaimaiak 3 finalista aukeratu zituen. Ondoren, bildutakoek beren botoa eman zuten 3 hauen artean bat hautatuz. 3. postuan amaitu zen ekimena Kerala Estetika Zentroko Joan Arrotxarena izan zen. Online denda gizati hartzeko bideobloga aurkeztu zuen hain zuzen ere, eta bere ideiari esker publizitate modulua izango duduan ekinguneren web orrian 6 hilabetez. 2. postuan, etxeko aurrezte energetikorako ziurtagiriak egiten dituen Zualda zertifikazioneseko idurre zuazuaren ideia geratu zen. Honi esker, ekinguneko kuota ordainduta izango du 6 hilabetez. Irabazlea azkenik, Janarte Designin enpresako Nagoretena mutrikuarra izan zen. Bere ideia, sakotontzi kit bat, ergonomikoa, diseinozkoa eta praktikoa. Eta gaur honekinen presentatu du nire proiektua den Janarte, janari eramaile berria, diseinu berriarekin, non oinarritzen den eta ezberdintzen den beste janari eramaile batzuendik diseinuan, ez? Batipat, kontenedorearen plater itxurarekin, altura diferenteak sortzen duen komodidadea edo jateko erraztasun horrengatik, eta aparte bere litro bateko kapazitatea oso egokia delako alimentuak sartzeko. Nagoretena irabazleak diploma eta 1.085 euro hartu zituen eta gainontzeko finalistek doanezko presentzia izango dute ekinguneren web orrian. Ekingunek antolatutako honekin lehiaketaren lehen edizioa oso arrakastatsua izan da. Oso proiektu interesgarriak erakustaraziz, finalean 3 emakume egonez, eta lehen saria ideia berriztatzaile originala eta proiekzio enpresariala duenari emanez, Debabarrenako ekintzaileen arteko lankidetza eta sustapenerako elkartearen ekimen hau ontzat hartu besterik ez dago.